nire izena emoaben persona hori bertan zegoen detenitute kuartelien. Eta ni sarreran ikusi nuen persona hura. Nik orduen enekizien berak emoabela nire izena, baina gero bai, ni ikusi nuena. Eta bai, gogoratzen az, sartu kuartelera, eta sartu nautela despatxo baten, eta despatxo hortan zegoen sasoi hartan famatu, kakotxa hartien famatu beren izena gaitik. Famatu ez da hitza, baina bueno. Kapitan Hidalgo. Eta berarekin Durengoko arduradune, kuartelen arduradune teniente bat zen. Ze Hidalgo Gernika, Lekeitio eta Horraldien zen arduradunean, baina Durengoko arduradune teniente bat zen. Eta bueno, jesarren dauten beren parien, eta bueno, galdeketak hasi ziren. Aber zer gaitik, manifestazioen egon itxela, ez dakiz zer, badakin hor, gero panfleto, topatu abien panfletoen arabera, eta bueno, horra hasi ziren tratu txarrak. Bai, goguratzen naz, atara bela, orduen euskara ez dakiz esan, baina erdera esaten zen pitxa de toro bat, horako latigo bezalako moduko bat. Eta bueno, hasi zen galderak egiten, nik enaben beren gustoko erantzunak ematen, eta hasi ziren kolpiak. Eta nik aldamen moduen babestu iten naban, baina holako golpe baten zauri txiki bat egiozten buruen. Eta bueno, esan gauza handirik, baina zauri bazan. Eta gogoratzen az, ze lehenengo interrogatorio hori bukatu eta gela batera eraman duten, eta gela hortan zegoen pare bat persona gehiago. Ni baina aurretik atxilotute. Eta gogoratzen az ondo, ze gero handik egun batera edo bidero askatu gabien persona hurak, eta komentario ezala erretzen, bueno, zerako palizi emultila joserrariz, zauri badeko buruen, odoletan, eta izan eta baki. Bueno, horrek tratu txarrak jarraitu abien, lau bostegun erolako bat, eta bueno, neko tratu gogorra zen. Jipoiak, golpeak, gauza bat dukat buruen zinotaztu, Kapitan Hidalgok beste atxiloketa baten, ez dakit nun eta nos, baserri baten topatu aban, baserri atean edo nun baiten, mailu bat, zorrozteko, pikatzeko hori da. Beste lauziel martillo esaten da nolako simbolo egiten baserri hortan. Eta mailu hori zeukan, eta maian ganin jotea ban, mailu txiki bat egaz, txiki horrekin, eta esatea ban, adio rogando y con la chichonera dando. Bera esatea ban. Eta hortik azten zanien historizie, segidan ja, golpeak, tratu txarrak, dana. Esatzen den moden, horrek tratu bostegun, lehenengo bostegunek edo izen ziren olakuek, bera eta gero beste guarda zubil bat ibiltzen zan Durengon orduen motorrien, trafikoko zerbait egiten, eta zan asturiano bat oso altu, horpegi gorri-gorria, eta sotil zan izena. Eta arepe pare babider harrapa usten, eta eraman duten gela batera, ipine usten maiganien folio zuri bat, eta boligrafo bat, eta esatu usten, bueno, que hasta que llenes esto, el folio este con lo que yo quiero que aparezca, o la zerbait, no te voy a dejar en paz. Eta, bueno, nik, enuen, itxurez nuen idatzi ezer.
eta agertu zen bandik 20 minutura, ordu laurden erolako zerbait, eta etorri zen zerbezako botella txikitxo bat egin. Zerbezi iraten, ero dana da. Eta jipuitu zen politxo eskuekin eta botellakin ere bai. Eta oso kuriosu zen, ze berak ezauzten, holako momentu batzutan ezauzten. Yo nunca voy armado en la calle, pero sí llevo esto. Eta trafikoko guardazubilek, holako, bueno, oen bedai, bota altu ez eukien, eta botatik ataraban puñal antzerako zerbait. Eta berak, esatuzten, a mí me es suficiente con esto. Eta, bueno, erakutsi dituzten, eta holako, mehatzu egin, eta, en fin. Eta hori, kuartelien gero, hori, esatzen den moduen, lehenengo bostegunek gogortxo izin ziren, eta guztiz, nik hobeta bat egun eroinaben kuartelien, ze orduen, salbuespen egoeri zegoen martxan, eta zegoen eperik zema denbora egoteko egun hasien atxilotute. Eta, hori, hogeita bat egunero egin abezan kuartelien. Gero, bizi normala, horren ostien, bizi normal baten azteko, denbora pasau zen, esan gureot, beti bilurretan, kalien, ze, klaro, atziratu iruztien guardazubilek, ize egunero ikusten gendun durengo. Ize egunero. Eta baten baino goiz jau, durengotik ibili taberna baten erogala, eta esartzen ziren, eta esata bien, niri bakarrik ez, persona gehiago hori. ¿Por qué no vienes a tomar unos chiquitos con nosotros? Da, claro, da horrek egoera besti aurretik pasaute, bai, ipintxa bien persona baten, guardia eta ardura dute, hori dudabarik. Azken egunetan, horrek egunek, gela hortan egon baginen sortzian marrelan. Da hori izaten duten mogen, agertzen ziren goizaldeko ordu bizetan, ero, eta, ikusten jako hien muskurtute etorten ziela, ero eranda, politxo eranda, eta, mehatzu egiten ziren, erakutsi egiten pistolak, eta horretan bate baino gehiago. Dana dela, ez dakit, azkenien barneratzen duzu, lehenengo egunen, bost egun horiek, gogortasunen, ostien, lasaitasun hori, ez dakit, baina eragin ditutzu, ez dakit, azten zara pentsetan, tatutxarra bukatu bidez, eta orain, mantendu egiten duzku, hemen, baina ez da lehenengo eguneko egoerie. Alanda guztiz, klaro, kabien, horako momentuetan agertzen ziren, baten baina goiza, gero eurek alde jabenien, gure artien berbait egin duen. En cualquier momento pueden hacer un disparate y decir que nos hemos intentado escapar, erodana. Horako gauzak ere gertatu egiten ziren, eta gero horabe gertatu diez.